alde lanerako konpromisoa agertu duen lantaldea aurkeztera. Ez da zerotik abiatzen den taldea, azken 4 urte hauetako eskarmentua eta aldi berean freskotasuna uztartzen dituen taldea baizik, orain 4 urte, politika egiteko beste eredu bat martxan jarri eta bide horri jarraipena eman nahi diona, indar berrituta datorrena. Agirre Zikitria, Onintza Lasa Arteaga, Iñaki Irazabalbeitia Fernandez, Igor Ezenarro Balda, Maria Lasa Arroa Barrena, Peio Etxabe Zabala, Kepa Díaz de Alda Imaz, Josune Agirre Zabala Zubillaga, Agurtzane Uzin Berasaluze, Dani López Moreno, Marixel López Mendizabal Childona, Goldo Arzuaga Artola, Cristina Pelaez Ferrazkin, Álvaro Atorrasagasti Plasencia, Garazi Egiguren Urkola, Asier de los Ríos Soraluze, Nagore Arruen Ramón, Aitor Zubia Solana, Aroña Peñagarikano Música, Alaitz Gorostidio Oteiza, eta Oian Beltz Zurueta Solozaba txalo bero bat guztientzat eta talde osoarentzat. Tolosatik haratago, Gipuzkoa, zein Euskal Herria garai irten dadin guztio garaie izango garena, eta ez gutxi batzuen Tolosa, gutxi batzuen Gipuzkoa, gutxi batzuen Euskal Herria. Etorkizuneko herri libre eraikitzen pausoak ematen Euskal bidean sakondu behar dugu. Eta hori Tolosatik egiten hasten da, Tolosatik, Gipuzkoatik, auzo bakoitzetik, txoko bakoitzetik, Euskal Herriraino, nazio eraikuntaraino. Eta horretarako berriz izango dut, eta gu guztion lana ezinbestekoa dela. Eta ezinbestekoa denon, hemen gaudenon zein ez daudenon, urruti dauzkagun horienan aletxoa ere, guztion ale ondarra, guztion ondar alea. Tantaz tanta, iraganea esan genuen bezala, tantaz tanta itxasoa izan gaitezen. Itxasoa izan nahi dugulako, itxasoa garelako. Eta hemen ez erreta indartsua dago, laneako gogoa daukana, lana egingo duna. Baina gu hemen gaudenok bakarrik ez gara ezer. Eta duela gau urteko biltzaren bidez egin genituen ateak, bizi berritu genituen kaleak, izan gaitezen 4 urte beranduago, kale biziak, denon kaleak. Gu guztionak, zuen guztionak, konpromezu hori behar dugu. Eta beharrezkoa daukagu, taberna, lagungiro, famili, txoko, lantoki, leku guztitara zabaldu beharreko mezua daukagulako. Eta mezua hau da, udaberria Euskal Herria bildu da, bizitza kolorea ilusioa, etorkizuna Euskal Herria bildu da. Eta 24ean gu guztion ahotsa garaile irten dadin, guztio garaile irten gaitezen, egin dezagun lan gogor. Hoxe da mezua, egin lanari. Eskerrik asko.